Ikastetzen zamatan itxera, eta gero ganbaran zitzen zen, giro hona arte, euskia edo giro hona arte. Eta gero aurretik eskatu behar zen lekua, txanda hartzeko, eta orduan giro hona zenen, zuk bat zinun txanda, zure maitzuten minio. Zure aurretik eskatu bat zen txanda, leku gure hartu bat zen, eta zuk imarzinen ospetu, berez denbora hona arte. Eta hola egiten zen, eta orduan egiten zen dena, sandu mazala, aberiken bueltaka, montuan enparto gari buruko txe direla, eta pikorra euskik eta aberik zapatuz egin zen solera joan. Hori zen, hemen plazan? Hemen plazan. Eta gero, lastuak entzen zen, pixkan, eta gero azken garitzen zen solan pikorra, eta egiten zen aize bat zen, aizeken, minio gero ikusten zen ja aizea izartea zaila zelare, eta orduan gara zen katxarro bat eskuz matxikoa. Aize makina bat, bota lastua eta garian hasin, eta aize makinak egin zuen bere pikorra alde bat, eta lastua bestera. Eta horretxe kartzen zen, txera pikoa puxkore. Nio oso zali egin zen. Eta aize makina hori izaten zen herrian bat edo? Bat, soziade mazala, osea, hemen zezan ginen goi etxe edo itamar dola zan ginen, den arteros izaten zen, eta hori beten zen txandan, girua nola egiten zen, hiru leko zaten ziren hemen, giro hona zenen, aproistuko egunean.